Gaur hemen gatozkizuen bigarren plana aurkeztera. Nire alboan daudenak, Miren Agurrorra eta gizarte zerbitzuetako zinegotzia dugu, eta Miren Liceaga gizarte zerbitzuetako teknikaria eta berdintasun planean honetan gure belarrek dagoen. Emakume eta gizonen arteko gizarte berdintasun batean bizi nahi dugu aldentar guztiok, ezta? Helburu horrekin aspaldidanik emakume eta batez ere emakume askok eta gizonak tartean ere noski urtetan lane asko egin dute arrazi horiek diskriminazioen arrazia buskatzen, ezta? Alare jakin badakigu erabateko emakumeen eta gizonen arteko berdintasun egoera horretara iristeko oraindik tamalez urrun dagoela, muga bat dagoela, ez da? Eta bide luzea egin behar duela oraindik ere. 2012an Andoaingo Udalak osatu zuen berdintasun diagnostikoan gure herriak eman behar dituen urratsak oraindik asko direla erakutsi zigun. Besteen artean aipatzekoak dira emakumezkoen kontrako indarkeriaren salaketa Andoaingo Udalak kaletara atera dugun arren, oraindik ez dugu berau jorratzeko tokiko protokolorik. Baita ere, herriko emakumezkoen zapuntu beltze edo toki esuguruak direnak identifikatu gara ditugu. Langabezia eta pobrezia emakumearen artegua dauka ere, eta zer esanik ez, gizona eta emakumeen arteko eguneroko harreman horretan ematen diren ezberdintasunak. Oso luzea izan dela, 2012an hasi ginen diagnostiko bat eginez, eta 2013ko irailetik aurrera, ja plana lantzen hasi ginen. Orduan, irailetik, joaten urteko irailetik, ari gara buru belarri plana lantzen. Prozesua luzea izan da, eta zentzu osoa du hain luzea izatea, gure realitateko gizartean dauden esparru guztietara zabaldu nahi degulako berdintasuna. Eta horretarako oso garrantzitsua zen, ahalik eta talde eta banako gehien ahotsa jasotzea. Hemendik aurrera tokatzen zaiguna da plan hori gauzatzea. Bertan, planean jasotzen diren ekintza proposamen guztiak ekintzetara pasatu eta materializatzea. Eta, baia lehenengo ekintzaren antolaketarekin hasi gera. Lehenengo proposamena da jabekuntza eskola sortzea. Helburua duena emakume andoaindar emakumeen indartzea eta boteretzea. Tailer, hitzaldi eta lantegi hainbat prestatu ditugu, eta horietako aurrenekoa, martxan jarriko duguna, lehenekoa, San Juanetako festei begira, batukada bat izango da. Egin dugu ja lehenengo diseinua, 2014ako, eta bost tailer izango dira, aurten. Lehenengoa izango da batukada feminista, eta 28an bertan hasiko gea tailer honekin. Horregatik, izen emateko eguna gaur egiten da, gaur izango da, eta martxoaren 28 arte izango da. Honekin nahi dugu, emakume talde bat sortu, talde honetan jolas moduan mugimendua, musika eta emozioak landuko dira, ondo pasako dute, eta 16 urtetik gora animatzen diren emakumeak aukera izango dute. Izena emateko atarian izango da, zerbitzu berria Udalak, eta izena emateko inskripzioa hor egingo da.